Sun in the sky, you know how I feel. Oin urte bete Winter potentiegaz hasi zen denboraldia. Hori zen zala jonetan nire begixek zabaltzia. Aldala gauza gehiago lortu eta emaitza onak aldizela etorri. And I'm feeling good. Winterra eta gero Gasteizeko masterra, Lekitxoko Aste Santutako masterra, Bilbo Iron Cup, Gernikako Gran Slama irabazi, Parraldien be 3 Gran Slametarako sailkatu, Guante de Oro eta Poko finalak irabazi. Eta gero Final Fourren finalerdia galdu. Ez dago denborarik entrenetako. Behatzilaren gitxietan edo umik esnatu, egintzen gara laurok gozaltzen, umi jantzi eta eskolarako prestau, behatzitxe estan eskolan sartzeko. Gero eguneroko erosketa batzuk egin, hemen albundeko gundendan. Zemat? Bederatzi, laurogeita hogeita. Hemen dendie, hemen eskoli eumiena, medikue, farmazixe, hemen dana dugu 1 metro. Da bizi hementxe, dendin albun. Da eskerrak, zezen bidera astuta zen gauzak, kamela letxeatza beten dara, kamela. Zatetza eskerrak horbil bizina zen, bestela. Baskarixe preparatu eta itxago numi. Entrenamentu gorputzek eskatzen da benin. Espaldixon gehiago eskatzen dago deskantzau, dosifikau, partidutara babai aktibo jun. Aztien entrenamentu bat edo ensaio bat edo alba da, baina askorik inbarik. Ez, fisikamente ondo ikusten az. Egitxe da bindala, akorten az bindala 7 bat urte edo bai partidu galtzen ebazala batez be fiziku egaitxik. Lehenengo zeta eta irabazi eta ja bigarren bai gerten eban arnaza faltie, baina azkenengo urtietan pentsa edo partidu ondo aguntetot ezela. Gero 7 partidu jokatzen badotez 10 egunetan be ondo agunteteot eta orduan fisikamente ez dut uste gehiago bihar dutenek. Winterra oso zabalik da, egitxe da Barandika eta López. Favorito argitxe bizela. Johanlek eta Ibar Luzeatan ikusten gara horre finalea heldu eta susto bat emoteko moduen Barandika Lópezeri, baina bai beste 5 bikotiek aukera daukez finalerdietan egoteko, gure 3 bikotietako bateri sustoen bat emoteko, seguruena egongo da. Txapelketa oso gogorra da, bai mentalki, ez dutzulako izten aurreko partidua astuten eta aurrengoko partidura juten. Horre denbora asko duguzu buruari bueltak emoteko, hori momentu heltzen dana pelotari danok pasau dugu. Eta lagundu izen duzku aurrengo partiduari dugu gule. Dano nahi dugu egon alik eta urrunen eta alik eta partidu gehiago jokatzen kantxa barruen.